Kaixo ondoain, ni aizea naiz, eta, bueno, zuek ezautzea jazue, baino guain dela 2 urte etorri nintzen Amsterdamea, eta gaur egun diseinu grafikoko praktiketan nabil hemen. Eta, bueno, nire ni eta euskaran arteko erlazioa pixkat aldatu da guain dela 2 urtetik honea. Eta jarraitzet berria eta gara eta olako egunkarik irakurtzen, baino bestela egunerokotasunen euskara gutxi hitz ditut hemen. Baino alare ez dautzen duten jende guztiai esate jot nire izenak zesan nahi duen euskaraz eta normalen jendia galdetu itei eta ber ze hizkuntza da noi eta esplikatu behar izatei ez, eta orduan azkenen nire izena berezia dan eta euskaraz dan euskarak indakaten erlazioa ez da inoiz apurtuko. Eta, hoxe, ikusiko gea irailen. Bueno, agur!